Kaixo! Ongitorri dantzatekara! Kaixo, zuekin guztiokin abesti honen pausoak ikasiko ditugu. Aste honetako protagonista, zeinen alboan itzeneko abestia dugu. Eta zu zeinen alboan egon zara? Orantxe bertan zure alboan. Oso ongi. Oazen ba. Lehenengo pausua. Adi. Sorbaldak erabiliko ditu. Ea. Bat eta atzeruz. Bat, bi. Hiru eta orain. Borobila. Hori, bi aldiz. Urrengo pausua, guazen eskuinera. Bat, bi, hiru, salto! Bat, bi, hiru, salto! Gora, bera. Eta azker eta enkarratu egiten. Gora, bat, bi, hiru, lau, gora, bera, ezkerrera. Katia gorri, pozik dabil basoa. Ta untxilla, doa bere alboa. Basurdetxo, pozik dabil basoa. Ta borkatza, doa bere alboa. Orain karate egiten bukatuko dugu. Ea. Bat, bi, hiru, salto, bat, bi, hiru, salto, aurrera, bat, bi, hiru, salto, atzera, hiru, salto, zer? Ez, eta bira, ez, eta ez. Azeritxo, pozik dabil basoan. Ta erdia, Erdia, ez doa bere alboan. Eskerrik asko rogotati musu handi bat eta izan zoriontsu. Eta nola ez, hau pasuek eta gora euskara! Ja?